Kantatzera noa zu bertso bat edo bi, eren egun jarria gizon arruntari, Antonio Lorentxo edo Jose Mari, gauza ederra denik ez ukatu neri, gauza ederra denik ez ukatu neri. Goizian jekitzian lehenbiziko gauza, abazabaldu eta jazten ditut galtzak, muturra garbitzeko nolako zalantzak, ezin kendurik nabiluaren orratzak, ezin kendurik nabiluaren orratzak. Kafesnia hartuta horrekin batera, albaldin badet behintzat noa komunera, aurrian papera eta atzian papera, periodikua letuz ilustratzen gera, periodikua letuz ilustratzen gera. Etxetik lanera noa nahiko manso, Reala 4-1 galdu zuen atzo, kalian bizakurta beste hiru atxo, egun ondo Pepito eta Don Alfonso, egun ondo Pepito eta Don Alfonso. Gauza gaizki dabiltza hau da komerilla, Afganistanen gerra piztu zuten illa, tokatzen baldin bazaita urten loterilla, erosi beharko de Citroen berrilla, ongi egon omen Tolosan perilla. Ongi ikasi nuen gaztetan baltxian, karterari kontutzen txamarra galtzian, hartxandako aizia berua baizian, ederki egoten zen oiaren atzian, ederki egoten zen oiaren atzian. Lana egina nahi semiak azteko, haiek eskola ona xuxen ikasteko, ikasi eta gero lanian hasteko, ez dikezela izan bazterrak nasteko, ez dikezela izan bazterrak nasteko. Semetati bai datoz semiak, batzuek arrak eta bestiak emiak, batzuek loriak eta beste batzuk miak, horrela jarri zuen jaunaren legiak, horrela jarri zuen jaunaren legiak. Gaurko eguna ere bota degu bada, gizon okupatua gauza ederra da, asko gustatutzen zait oiuaren salda, mugairen hasten baita belateko malda, mugairen hasten baita belateko malda. Ez nahi gizon txarra baina zerra raio, Fidel Castro izateko ez bainitzan jaio, musian egiten den makina basaio, Andriaren onduan afaldu den jaio, musian egiten den makina basaio, Andriaren onduan afaldu den jaio, oraino eranua bihar artea jo, bihar artea jo, bihar artea jo, bihar artea jo, bihar artea.